euskaraz aldarrikatzeko txirrindola martxa egiten ari dira Seaskako 3. hainbat ikasle Bordeletik Baionarat. 4 etapa guztira bizikletaldia deitu dioten ekimena, apirilaren 18an hasi zutena eta 22an amaituko dena. Izan ere, brebeta euskaraz egin ahal izatea lortu da borroka luze baten ondorioz, eta hemendik 3 urtera egin beharko duten Baxorako borrokatzen hasteko garaia dela diote. Brebeta ukandugu euskaraz, baina hori ez da ino sigur beste urteetan nola segituko dela. Beraz, guk aurten xantza bat dugu, eta nahi dugu segitu helduren urteentzat, eta baita ere basoa euskaraz pasatzeko. Azken etapak apirilaren 22an Euskal Konfederazioak deituriko azterketak euskaraz eta euskalgintza aurrera aldarrikatzeko manifestazio nazionalarekin bat eginen du. Baso euskaraz pasatzeko eskubidea eta euskalgintzako elkartentzat baliabide egokiak aldarrikatzeaz gain, hautetsi eta erakunde publikoei ardurak dituztela oroitarazi nahi dizkie Euskal Konfederazioak manifestazioarekin. Baso euskaraz pasatzeko eskubidea baina ez dute elebidun sailekoek ukanen. Euskara geroan hezkuntza publikoko sail elebiduneko irakasleek salatu berri dute, euskara ikasteko kondizio txarrak nahitara ematen direla baliabiderik gabe, eta aurten ikasleen zertifikazio helburuak kolegio amaieran B2tik B1era jaitsi dutela eta beraz ez dagoela euskalduntzeko helbururik. Hizkuntza politika berria asmatu eta horretarako gizartean dauden elementu positiboak baliatu behar direla diote Konfederaziotik, hots belaunaldi gazteenengan gertatzen ari diren seinale baikorrak, herritarren iritzia euskararen erabilera sustatzarekiko aldekoa dela gehien bat, eta egunez egun euskararen transmisioaren eta erabileraren alde ari diren eta urtez urte gehiago diren elkarteen lana. Bizi duten prekarietatea salatu eta baliabideak exigitzeko aldarria izanen da apirilaren 22an. Euskalgintzak eta euskararen aldeko munduak emanen duen edo main gainean pausatuko duen galdera nagusia da zer egiten dugu, zer egina izanen den, zer instituzioek nola erantzunen duten karrikak eranen duenari. Zenta karrikak eraiten duena gehitzen da jadanik eragileek eraiten dutenari. Eta gehitzen da inkesta soziolinguistikoak erakusten dituen emaitzeri. Apirilako 22a larun batarekin bokalera arribatuko gira bizikletekin. Imitatzen zaituztegu gurekin azken kilometroak egiten Zemar plazatik lauak eta egiten. Zarote,